zarete etorri txoak jatera, baizik nafarroinezko gauzak erostera. Baizik nafarroinezko gauzak erostera. Nesakako jaunari, eta etorri zareten guztioi. Ongi etorri nafarroinezko dendaren irekirare. Eta lehenbiziko gauza, zorionak ematea, hau posible egin dute lagun guztiei. Montaje lanetan aritu direnei, materialeko taldean dauden guztiei, lokala utzi dugun familiari, eta parte hartzen duten guztiei. Eure gabea ez da egiteko posible izanen, beraz, dudatuek. Eta, bueno, lekuko hartu genulikan, anerran genuen ilusio handiarekin hartzen genula auzolan erraldoi hau antolatzeko erronka. Eta auzolan erraldoi horren lehenbiziko emaitza dugu gaurko dena. Jende handitzen artean, multituk egindako lana benetan handia, eta gogortzen dute batzuk bat dugu. Beraz, zorionak eta eskerrik asko. Eta bukatzeko, badakit, material taldekoi egitela lan handia aukeraketa, mimo handi eta goba handia aukeratu dituztela bilduma. Gaur neguko bilduma dugunen eta material batzuk. Beraz, gonbidatzen zaituztegu, sartzera, ikustera eta negurtako gauza guztioak erostera. Eta bide batez, zuen aportazio horrekin, azkarrode auzolan erraldoi horretan eta